Bentipet eta Robtrusion startupek eskuratu dituzte uztailaren 20an banatu ziren Toribio Etxebarria sarien ekintza berritzailearen Euskadi sarien 32. edizioaren sari nagusiak, ideia proiektu enpresarialak eta enpresa berria kategorietan alegia. Bi enpresa ekimen hauek osasunaren eta material berrien sektoreetan garatzen dute euren jarduera. Saritutako gainontzeko enpresak, internazionalizazio saria eta Ibarko udalak eskainitako 2 sare bereziak jaso dituzten Track Health Solutions, Cycling Dynamic Trainers eta Welk Software Solutions izan dira. Egia esan da pausu handi bat guretzat, ekintzailetza den bide honetan, azkenean emoten duguna da pausu bat aurrera, eskerrak eman nahi dizkiogu udalari, benetan egiten duen apostu honengatik, mota honetako enpresak sortzeko, mota honetako ideiak bultzatzeko, eta eskertzen da ematen zaion indarra, ze azkenean gure motako enpresak izango dira etorkizunean sortuko dituztenak berrikuntza horiek, sortuko dutenak lana eta hori, eskerrak ematea. Bueno, para nosotros es un impulso, es un agradecimiento al trabajo que estamos realizando. Es un proyecto de carácter internacional, orientado al consumo, a cualquier consumidor dentro del mundo del ciclismo. Entonces, bueno, para nosotros es muy importante darnos visibilidad, darnos a conocer y poder seguir trabajando en este proyecto que tanto nos gusta. Azken 2 urteotan COVID-agatik izandako murrizketek baldintzatu ondoren, Toribio Etxebarria sarien banaketa ekitaldiak ohizko formatua berreskuratu du aurten. Euskal ekintzailetzaren, enpresaren, zientziaren eta hezkuntzaren arloko ordezkari asko gerturatu ziren, iaz hil zen Alex Bengoa teknikerreko zuzendari nagusio oroitu nahi izan zuen ekitaldi honetara. Saritutako ekimen eta enpresek aitorpen honek euren jarduerari ematen dion bultzada nabarmendu zuten, batez ere azken 2 urteotan bizitzen ari garen testu inguru konplexuan. Badira 32 urte, Ibarko udalak eta Big Gipuzkoak Toribio Etxebarria sariak sustatzen dituztela. Ekintzaileen lana aitortzea eta ekintzailetza berritzailea eta enpresa proiektu berriak sortzen bultzatzea da sarien helburu nagusia. 2022ko edizio honetan, fuktetxeen, osasunaren, biozientzien, kirolaren, material berrien eta mugikortasunaren arloetako 32 ekimenen hautagaitzak aurkeztu dira. Markel Olano Gipuzkoako diputatu nagusiak, Jon Iraola Ibarko alkateak eta Estibaliz Ernaez teknologiako berrikuntzako eta eraldaketa digitaleko sailburu ordeak parte hartu zuten sari banaketaren ekitaldian. Enpresa egituraren eraldaketan aurrera egiten jarraitzeko ideia eta proiektu berriak sustatzen jarraitzearen garrantzia azpimarratu zuten euren hitzaldietan. Toribio Etxebarria sarien historian zehar, 750 ideia eta proiektu enpresarial baino gehiago aztertu dira. Aurreko edizioetan saritutako ekimenek 51 milioi euro baino gehiago inbertitu dituzte, eta 810 lanpostu inguru sortu dituzte, gehienak goi mailako kualifikaziokoak.